Eta horren bestez amaitzen da aurtengo Euskal Herriko Dantza Agerketa. Esan bezala 40. Edizioa izan dugu, datorren urtean seguru 41. Giro alaian ikusten duzuen bezala, eta orain hemen igirten, eta beste herritar batzuek antolatutako afarira ere goaz, giro alai horri jarraia emateko, segida emateko. Una nueva edición de Euskal Herriko Dantza Agerketa ha sido la número 40 y estamos convencidos que os veremos aquí en la número 41, que será en la en el tercer fin de semana de septiembre del curso que viene, del año que viene. Amaitu baino lehen eskerrak eman behar dizkiegu lehenengo antolatzaile batzordeko guztiei eta dantza taldeetan, Basauriko hiru dantza taldeetako dantzari eta laguntzaile guztiei. Baita ere, Bizkaiko Foru Aldundiari nola ez, ematen digun diru laguntzagatik, eta batez ere Basauriko udalari. Besterik ere badugu, adibidez BBKaren laguntza, eta esan beharrik ez dago herriko hainbat taldek ematen duela laguntza. Hala nola, herriko taldeak, berak, Damolin Txistulari elkarteak, herriko taldeak esan dugu, baina txokoak ere orainari dira afaria prestatzen guretzat, orduan eurei eskerrak, eta Bizkaiko dantzarien biltzarrari ere eskerrak euren laguntzagatik. Queremos agradecer, antes de despedirnos, primero a la Diputación de Vizcaya por la ayuda que año tras año nos da, también al Ayuntamiento de Basauri, a la BBK y a varios grupos de Basauri, grupos culturales, por supuesto a los grupos de danza organizadores, a la comisión de los tres grupos de danza, también a Herriko Taldeak, Damolin Txistulari Elkartea y también los chocos de Basauri, que son los que estarán ahora preparándonos la cena. Amaieran, beraz, badakizue, giro alaioni jarraipena eman eta ikusten duzuenez, 40 urte eta gero hau